Epa lagunok ongi etorri Lasto Txaplen kanalera, ongi etorri Genshin Impact honetara, eta gaurkoan jarraituko ditugu beste egunean atek eman zizkigun kontseiluak eta iria esploratzera joango gara, iria lego batetik bestera meatuko dugu gauzatxoak lortzeko eta bar, eta uste dut lehen da bizi hemen gauzatxoak urtiko ditugula. Berandago barko ditugulako eta lehen da bizi mapa. Vale. Joango gara irira eta iria dago. Handago iria, mira, zogatzen arantza. Iria dagatzera. A ver, ondo goaz? Vale, bai, ondo goaz. Dizdire egiten duen gauza oro batzen joango gara, bidean zehar. Nari emateko B es beste bueno, berdin pausatu egiteko eta jasen irika. Vale, janaria. Eta zuri. Vale. Orain ja indarrak berdin ditugunez joango gara hemen. Irira bitartan joango gara batzen janariak. Eta gainere nola esango nuke. Inventarioa edo gordetzeko gauza hori infinitoa denez, heldu gara zorik izango gauzak gordetzeko garaian. Baina, bueno, ea gogoratzen nahi zen, atek nondi joan behar nahi zen horretxe guztu zela, dorretatik gora eta horretarako agian bilatu beharko nuke horra joateko leku garaiago bat edo. Should we tell him? A ver. Vale, ala. Come on. Where is it? Hemendik gertu uste dut bazegoela teletranspondedore bat edo horrelako gauzatxo bat. A ver. A ver, Paimon. Paimon can smell fisherman's toast! The aroma is coming from Good Hunter! Balorgean A dago. thick slice of soft white toast, topped with a generous serving of onion slices lightly caramelized by Paimon the gorroto toasting. zaitu. Yum, yum! Paimon's made up her mind! It's an emergency! We must order ourselves a generous serving of fisherman's toast from Good Hunter, pronto! It's on you, of course. Esta pentsatu ere.
Skailak erabili zertarako. Vale, hemen. The storm terror crisis. Did something terrible happen again? Gero ez dut hemen dizegora zehozer. Baina, bueno, espero dut. Dikuaz matzea. Mendik zen. Gogoratzen dudana da zen puntu altu batean. Eta hori ere garrantzitsua zela. Bueno, investigatzera etorri garenez, investigatzera joango gara. Ez dudalako zonaldea ongi ezagutzen eta beraz guazen puntu garai batera. Hortik errestasun gehiago izateko baltzorraketa bat topatzeko. Hemen gure Fridorekin, Fridolinarekin. Anything the knights can do for you? Txakor bat. Windblade! Jo, ezin dugu txakurra. Launokametze betean. Dorretara igotzea eta a ver. Esango nuke hemendik ez dela. Agian hor goian izan daitek. Hiltzeko aukerak ere handiak izango dira. Ir a coger bat. Mi eskerate kontseilu hongatik. Egian orgoian ere egon daitezke. Tipitapa, tipitapa. Oh, ira, hemen. Oh, bitu dugu. Egon daitezke. Ona. Oh, bien. Hore dago aian bestean.
Vale, han gauzatxoak daude. Ongi kalkulatzen badugu. Gauzatxo berria. Tipita gora gauzatxoak topatzera. Oraindik gauza asko ditut aurkitzeko eta begira. Batzuta mentzatu da. Begira. Vale, 8. nivelera igo gara. Ora, hey. Gori, Vale, hori dago zer. Dena ondo harakatu behar da. A ver si escucha. Ba, mi esker berriro ere ate, zakit honetan zenbat aldiz eskertuko dizudan lagungarria sortatu zaidan informazio guztia. Hor zer dago. Gora, he. Gora altxorren bila. Vale, men. Janaria. Observa. Gora. Gora hemen Spiderman. El Spider-Woman, el Spider-Girl, berdin da. Informe, gora. Ere gora. A ver, tipitapa.
Zer topatzen dugun hemen goian. Hango usari zer da? Zagardoaren irla. Horrela ere guazapur bat ingurune esploratzen eta Amazortzigarren nivela. Batzutan alde egitea hobe. Eta hor inozoran egiten. Vale, ez gara hil, baina zer jan behar dugu. Vale. Sería. Eso es agua. Ezakite esateko zer diren, baina benetan. Berriro. Vale, F-ak ere zuzen egiten dira. Ea ara heltzen gara. Agian hau nire aldetik
Kriston kagada izan da. Cool it! Dodge this! Freeze! Pizkanaka, pizkanaka. Cool it! Hemendik. Tipitapa, uizosten. Freeze! Cool it! Guazen. Dodge this! Cool it! Hala, guazen berriro. Pizkanaka. Freeze! Kutsatsuaren bila. Dodge this! Beste era bat da, lekuetara joateko. Freeze! Bi bat, Dodge this! berriro. Cool it! Hala, bagoaz. Freeze! Bi bat, Dodge this! Freeze! hori esango nuke arte heldu naitekeela hortik, ez? Baina urrun ez dela egongo. Kutsatsua. Ezin dut sinestu. F. 8. Dodge this! Cool it! Hala. Dodge this! Distantziak ere hemen neurtu behar dira. Ez. Freeze! Dodge this! Freeze! Hala, guazen lantza.
Dodge this! Eber bengoagatik heltzen garenera. Freeze! Vale, hemen akainu moduan bideo bat egingo dugu eta punto pelot. Dodge this! Ez dut ez da denborarik galduko. Freeze! Behintzat orain lekzioa ikasita. Dodge this! Hala. Guazen. Freeze! Dodge this! Cool it! Hala, guazen. Dodge this! Bi bat, Cool it! Dodge this! hor kutsatxoa, laizter gaude hor. Cool it! Hemen ja normal heltzen gara, eta bai. Hemen lore gehiago. Ha! You're in for a little shock. Hip, hip, hip. Come a little closer. Hemen kutsatxoa. Ba, bueno, lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizue, eta horrengoan gehiago